Mahastizaintzaren eta ardogintzaren sektorea kinkalarrian da. Mahatsekoizleek ingurune gero eta konplexuago bati egin behar diote aurre, klima aldaketaren ondorioen eraginez. Alegia, temperaturen gorakada, laboreen eskari handiagoa eta muturreko klima gertakari gehiago. Fenomeno horiez gain, hor dira erronka tradizionalak, esaterako izurriteen eta gaitzen kontrola. Eta soluzio berritzaileak eta ingurumena errespetatuko dutenak behar dira horiei aurre egiteko. Faktore horiek guztiek zuzenean eragiten dute mahatsa kantitatean eta kalitatean, eta ondorioz, kolokan jartzen dute mahastizaintzako eta ardogintzako negozioen lehiakortasuna eta bideragarritasuna, epe ertainean eta luzean. Erronka horiek gainditzeko, zientzia ezinbesteko aliatua da. Roberto Pérez Parmo, Neikerreko teknikariak, azalduko digu misio horri 4 ardatz estrategikoren bidez egiten diotela aurre. Uno de los ejes, el de suelo, tratamos de minimizar el impacto sobre el terreno, de manera que se reduzca la erosión y se conserve o se mejore la salud de los suelos. Otro de los ejes sería el de los insumos. Se trata de mejorar la gestión de las plagas y enfermedades del viñedo. De esta manera se reduce el aporte de fitosanitarios. Otro de los ejes sería el del entorno, de manera que se fomente la biodiversidad del entorno vitícola para que tenga mayor capacidad, sea más resiliente frente a esos cambios que están viniendo en este contexto de cambio climático. Y luego, por último, sería el eje del cultivo. El eje del cultivo tiene varias líneas, pero una de ellas en la que nos encontramos en este viñedo viejo sería, por ejemplo, el de la conservación y recuperación del material vegetal, tanto de las variedades tradicionales como de variedades minoritarias de las que no hay registros desde hace décadas. Y luego otra de las prácticas también dentro del cultivo, otra de las líneas de trabajo sería la gestión del riego, para mejorar la optimización del mismo. Klima aldaketa sektorea berregituratzen ari da. Haren ondorioak zuzenean nozitzen dituzte mahastiak, lurzoruak eta mahatsaren kalitateak. Temperaturen igoerak umotzea azkartzen du eta azukreen eta azidotasunaren arteko harremana desorekatzen. Itxaso konpainon, El Mozo Wine supategikoa. Neikerrekin egindako azken proiektua ureztatzearen proiektua izan da. Egin duguna izan da estazio klimatiko bat instalatu, bertan sensore batzuk ere badaude non temperatura eta ezetasuna neurtzen den, eta hemendikan ateratzen diren emaitza hauek partekatuko ditugu bai ureztatzaileen komunitatearekin, eta horrela lagunduko diogu bai gure esplotazioari eta bai guztien esplotazioei kalitatea eta mahatsaren kalitatea bermatzea. Enpresa pribatuen eta Neikerren edo antzeko teknologia zentroen arteko elkarlanak agerian jartzen du berrikuntza eta garapena funtsezkoak direla sektoreak lehiakortasunari eusteko. Neiker, I+G+B, nekazaritzako eta beltzaintzako eta basogintzako sektorearentzat.